Kaixo. Zergatik zabiltzen pentsako. Gaur balietikoetan Atenaseko demokrazia landu dugu eta irakasleak sofistak garela esan dugu. Zer da sofista bat izatea? Ez dakit. Kaixo. Eta zuek badakizue zer den sofista izatea? Noski, sofista izatea gauza ona da gaztetxarek. Orduan, zalantza gehiago sortzen dizkidazu. Pentsalari hauek. Sofistak arrazoia erabiltzeko kapazitatea zutenez, horrela jendea konbentzitzen zuten. Eta gaizki ikusi harina. Eta engainatzen zituzten. Filosofo batzuk uste dute oso ongi erabiltzen zuten hitzak, engainatzen zituztela. Hori da guk egiten duguna. Orain ulertzen dutena. Kaixo! Zer egiten ari zen? Balio eta etikoetarako lan bat egiten ari gara, Atenaseko demokraziari buruz. Eta zein da zuen gaia? Garai horretan nork hautzuen bozkatu eta nork ez. Zinteresgarria. Bai, nahi duzu esakonago kontatzea. Bale, denbora librez dugunez. Aintzinaroan, emakumeak, metekoak eta esklaboak ezin zuten bozkatu. Bale, baina nortzu ziren metekoak? Metekoak beste herrialdetatik edo beste hirietatik etortzen ziren pertsonak ziren, eta herriak ez ziren herritar konsideratzen eta horregatik ezin zuten bozkatu. Orain ulertzen dugu. Baina zergatik herrietako emakumeak ezin zuten bozkatu? Garai horretan emakumea gutxietsita zeuden. Hau da, ez zuten eskubide hori eta ezin zuten bozkatu. Zerga interesgarria, Bai, baina zait ongi iruditzen lehen hori gertatzen. Egia zen da, nire ez da. Bale, baina nortzuk ziren metekoak? Metekoak beste herrialdeetatik Zerga interesgarria. Bai, baina zaitik ongi iruditzen. Garai horretan emakumeak gutxietsita zeuden. Hau da. No! Gizonen azpian! Venga, vamos.